martxoak 5, arratsaldeko 5:30, 24 orduko vigilia feminista hasi genuen Marianean, Basauriko emakumeen etxean. Guzti honetaz gogoeta egiteko mahai inguru bat antolatu genuen 3 islarirekin. CEAR Euskadiko ordezkariak gogorarazi zigun egunero 52.500 pertsona behartuta daudela beren etxea ustera, Basauriko biztanleen kopuru bera. Dagoeneko 60 milioi lagunek ihes egin behar izan dute beren bizitza etxean utzita. Nabarmendu zuen ere, honen aurrean, Europako gobernuek ez dutela ezer egiten. Hori baino larriagoa oraindik. Errefuxiatuen kontura negozio egitea babesten ari dira. Marian Fatik, ekintzaile feminista eta iheslari kurduak egunero beldurra eta heriotzaren artean erabaki behar duten errefuxiatuen ibilbidea kontatu zigun. Azpimarratuz estatuek erabat babesgabe uzten dituztela mafien esku, bereziki emakumeak. Esate baterako, aterpetxetara heldu bezain pronto, antisorgailuak ematen zaizkie bortxatuak izango direla jakin da. Euskal Herriko biztanle asko oporretan Mediterraneoa gozatzen dugun itsaso bera, hobi komun erraldoi bait bihurtzen ari da. Gerrarik ez, gure herria guztiontzako tokia. Ongi etorri errefuxiatuak. Adi,